Bizkaiko Aldu Nagusiak, Jose Luis Bilbaok, lantegi batuaken instalazio berriak bisitatu ditu Getxon, dokudea eta zerbitzu okupazional berria. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiak 1,4 milioi euro bideratu ditu zentro horiek martxan jartzeko. Dokudea Bizkaian desgaitasuna duten pertsonentzako lan aukerak sortzea xede duen erakundeak agiriak kudeatzeko ireki duen bikaintasun zentroa da. Proiektu horrek balio erantzidun soluzioak jarri ditu enpresen eta erakundeen eskura, euren agiriak eta artxiboak kudeatzeko. Horrez gain zentroak 31 enplegu sortu ditu, horietatik 22 desgaitasuna duten pertsonek beteta. Dokudea zein zerbitzu okupazional berria lantegi batuaken zentro berrian kokatzen dira Getxon, Andre Mari auzoan. Zerbitzu okupazionalak adimen desgaitasuna duten 100 pertsona ardetzake eta horrela Uribe Kosta eskualdean dagoen gizarte eskariari erantzungo dio. Zehazki Getxoko zentroak balio erantzia handiko jarduerak hartzen ditu industriarako, elektronikarako, kableetzeetarako, muntatze elektrikoetarako eta eraiketa logistikoetarako. Eta eremu berri bat hartzen du adimen desgaitasuna duten pertsonen parte hartzeko komunitario handiagoa bultzatzeko udalerriko bizitzan.